matxistari aurre egin! Indarkeria matxistari aurre egin! Indarkeria matxistari aurre egin! Langileon borroka! Gora emakume! Langileon borroka! Gora emakume! Langileon borroka! Eta erasotzaileen inpunitatearen aurka borrokatzea. Badaude, hala ere, indarkeria matxista asmakizun ideologiko isilarazten eta beldurtzen gaituen hori. Ireki detzagun begiak, altza ditzagun gure ahotsak, eta jarrai dezagun aurrera elkarrekin, indarkeriari gabeko bizitza baten alde. Feminista, gora!